sari banaketarekin. Esan aurten 15 aurkeztu direla, eta epaimahai lanetan egon gehala udaletxeko bi ordezkari, kulturako eta gizarteko ongizateko zinegotziak, eta gero plastika arloarekin zerikusia duten hiru ordezkari egon dira baita, Oskar Oliva Punto Colorado grafika dendatik, Ander Armendarit Leitzaran Marko dendatik, eta Imanol González Ergai Dekorazio dendatik. Eskerrak eman beraiek, parte hartzagatikan, eta eskerrei beroenak parte hartu duten artista guztiak ez horra euskazue ikusgarri, eta saritua izan dudan nire aurraldena, nirea hemenik atabala ustet. Hemen. Martxoak zortziaren ingurun programa bat osatu dugu. Nik uste gu behintzat oso kontentu gaude, herriko hainbat taldeekin elkarlanean aritu gara, eta uste herritar guztiei begirako programa bat osatu dugula, edo hori izan nahi dugu behintzat ez. Denetatik dago dokumentala, antzerkia, musikamanaldia, autodefentsa feminista tailerra, pixkat hemen dauzkazue programak eta gero hartu nahi badituzue. Hola pixkat bat aipatzearen, aurten berria darako eta esan bezala handaingo elkarteekin elkarlanean egin dugulako da Martxoak 8 emakume pausoz pauso izango dela datorren larun batean. Eta hau da pixka bat, kalejira bat egingo da, eta handaingo 8 emakumea izango dira pixkat protagonistak ez. Gaur egun emakumeak gizartean dugun lekua eta pixkat hori irudikatuz.